argi dago aitzakia izan da, pelikula, bestia beste, Ima gonbidatzeko eta zalantzea ekartzeko. Ima Muertza, bere Elgoibartarra, eta hidrogeologian aditua, aspalditik gai hauetan dabilena, aspaldiko laguna eta oraintxe berriki berriro aurkituetena, da bizitza, herri hau txikia eta elkartopatze deu. Eta, bueno, berak esan du ez dela pelikula honen egiletzan parte izan, baina argi da horako eremuetan ibilia, aditua eta aditua dela, beraz, gure eskaera hori izan da eremu hauekiko, eremu karstikoez eta bar, gurekin partekatzea, berak nahi duen guztia. Berak mikrofono emango diot, eta badakizue, berak azalpenak eman eta gero, posposik jasotzen ditugula zuen galdera, zuen ekarpenak, eztabaida, gu hortako beti prest. Eskerrik asko. Bueno, azteko, Aitziberri eskerrak eman egizkiot. Ez da pelotea egitearre, baina eskerrak eman egizkiot gonbidapenagatik eta aukera emateagatik karstaren inguruan hitz egiteko, eta lurrazpiko urei buruz hitz egiteko, zen ere esparrua hori da, ni geologoa naiz, eta eman ditut, bueno, 50 urte baino gehiago, lurrazpiko uren inguruan lanak egiten, lehenengo tesia egin nuen ikerkuntza lan nola potente bat, endala urte pila bat, eta gero, hemen edoan edo bai karstean, eta gero beste eremu batzuetan ere bai, lurrazpiko urak aztertzen eta lan ezberdinak egiten ibili naiz. Eta udala izen, ere bai, hemen lan bat egin nuen udaletxearentzat, arrasatuteko udaletxearentzako, hemen zok dau, eta horra argi agertzen da baita ere, arrobi bat dago, Kanpanzarreko arrobia. Eta nahi zuten 2010 urte horret, pixka bat lehenago, amaitu egin behar zitzaien ustiak eta eremu hori kontzesioa eta eskatu behar zuten barrutikan ustiatzea. Orduan, barrutik ustiatzea zen edu, barrutik zulatzea. Orduan udaletikan ditxu ninduten, ikusteko haber zer hainoki zezakeen eta hor egon izan lan bat itxen. Baina horrekin jarraitu horretik, bai nahi nuen esanik dokumentala ikusitzen neukan, hainbat aldiz ikusi dut eta iruditzen zait, ez da egin dodak, Pantxo esan duen bezala, bihotzetik aneinta dagoela. Netzako daukan balio handien hori izan lehiken, dagoela kriston sentsibilitatearekin egina, esaten dian hitzak oso neurtuak dira, usten dut gidoia egin dutenek ere bai, oso ondo bideratu duten nora joan nahi zuten, eta esan dituzten hitzak oso ondo esana daude, oso egokiak dira, eta beste gauza importante bat, eta netzako altxor bat, da ze ondo erakusten duen ardatza zein dan, ura da ardatza. Hasierako irudiak, itsasoko irudiak dira, olatuak, baina horren aurretikan entzuten da txalaparta. Eta nik txalaparta entzuten dut, eta etortzen zizkit burura kobasuluetan txantxak erortzen direnean txin hori etortzen zizkit burura. Danak horrek, arazoak daukat dana lortzen dut urarekin. Baina gero, azken batean, iragana eta oraina lotuta daude uraren bidez. Urak lotzen gaitu naturarekin, gu ura gara baita ere, gu ere natura gara, hori ez dugu astu behar. Eta harria, mendia bera nola sortu zen, itsasoaren azpian, urarekin sortu zen. Garai hartan bizi izan ziren koralak eta horre kasteropodoak eta hor itsas azpian bizi ziren bitxito horiek eta gu ere lotuta gaude, ze ura planetan, uraren kantitatea planetan ez da aldatzen, ura berdina da beti. Beti da ur kantitate berdina. Eta aldatzen den gauza bakarra da ura ze egoeratan aurkitzen den. Egoera likidoan, edo odeietan, edo ez, egoera solidoan, eta zikloa beti errepikatzen da. Beti errepikatzen da. Eta gu ere akuifero txikia gara, ez? Gu uraren zikloaren barruan gaude. Guk eraten dugun ura eta soltatzen duguna, gure gorputzetik pasatzen da eta analiziak egiten ditugunean, gure pixak markatzen du barrutik nola gauden. Akuifero batean gauza bera gertatzen da. Akuifero batetik ateratzen diren urak,
ezberdinak dira, eta bakoitza dauka bere ezaugarriak, bere markak, bere ezaugarri kimikoak esan ezagun, ez? Eta datoz, zergatik daukate, nondik datoz ezaugarri horiek. Hemen aipatzen da akuifero hitza. Eta nik askotan erabiltzen da akuifero hitza, baina igual ez dezute inoiz entzun. Akuifero bat zer dan, gutxo gora bera badakizue, edo esplikatuko pixkat... Hitz egin dezakezue, Bai, hemen gaude, bai. Bai, bueno, berez hemen, esaten dutenaren kin geratzen baldin bagera bakarrik, ematen du akuifero karstikoa bakarrik existitzen direla, ezta? Baina akuifero mota asko daude. Harri ia guztietan ura dago, lurrazpiko ura dago. Eta lurrazpiko ura ez da mugitzen, gehienetan, ez da mugitzen barrume handietatik eta kobasuluetatik. Ingurune karstikoetan, zatitxo bat bai, baina ur gehiena pitzadura txikietatik mugitzen da. Eta horiei esker, iturriak ez dira lehortzen, iturri batzuk bai, baina iturriek udan ura mantentzen dute, ura harrietatik oso poliki mugitzen dalako. Eta lurrazpiko urari esker, gure ibaiak ez dira lehortzen udan. Ura kobasuluetatik mugituko balitz bakarrik, eta kobasuluetan abiadura handiarekin mugitzen da, hortikan mugituko balitz bakarrik, gure errekak lehortu egingo lirateke udan. Horan, hemen Euskal Herrian akuifero pila bat ditugu, berez, akuifero bat zer da. Ez dira ur poltsak, ura ez da egoten geldi lurrazpian. Ez, askotan, ziurazke entzun duzu eta igual zuek ere erabili duzu ur poltsak. Inguru horretan, ez da ur poltsak daude, ur pila bat dago. Ur poltsak ez daude. Salgu ezpena badaude, baina orokorrean ur poltsak ez daude. Ura lurrazpian harrietan egoteko nunbaitetik sartu behar da. Eta nonbait hori da euria. Euria, gazkabarra, prezipitazioa. Euririk egingo espalu, urte gutxi batzuetan, ziurazki akuiferoak lehortu egingo lirateke, Euskal Herrikoak gutxienez. Orduan, euria egiten duenean, euriak, lehen honek Arriola Bengoak esaten du, geologoak esaten du, 152 edo sartzen dala barrura, edo evaporatu edo sartu, ez da nola esaten du. Bueno, zati bat, sartu, bale. Osa, evapotranspirat, osa, bidean, euria egiten duenean, euri horren zati bat bakarrik sartzen da harritik bera. Akuiferoa elikatzeko. Gainontzeko guztia gelditzen da bidean. Zati bat evaporatu egiten da, eta beste zati bat gelditzen da lurtzoruan. Eta lurtzorutik landareak alikatzen dira, eta landareek daukate beste gaitasun bat, eta da, transpiratu egiten dutela. Izerria botatzen dutela gu bezala. Orduan, esaten da, behean akuiferora sartzen ez den ura, evapotranspiratu egiten dela. Orduan, portzentai bat bakarrikan sartzen da. Eta portzentai horrek egiten duena da, hasieran mugimendu vertikala, harritik bera pasatzen da, ibilbide horretan juten da harriaren mineralak eta hartzen, horrek ematen dio marka urari, eta heltzen denean leku iragazkaitz batera, hasten da horizontalki mugitzen iturri batetik irten arte, edo iturri ezberdinetatik. Hori da gutxo da, baina bide hori izan daiteke urtetakoa, neurtu daiteke baita ere. Orduan, iturri batetik gure hartzen baldin badegu eta analizatzen baldin badegu, txibatzen digu ze bide egin duen. Orduan, horregatik, adibidez, gatzaga. Gatzagako urak gatza dauka, zergatik. Gatzetatik pasatzen delako, lurrazpian gatzak daude, eta txak gazia ateatzen da. Adibidez, Aretxabaleta, Eskoriatza eta horko uretxak adibidez, sufrea daukate. Zergatik, zeharkatzen dituztelako, harri horietan dauden pirita minerala, pirita asko dago, pirita zeharkatzen dute, eta pirita da burdina eta sufrea. Pirita daukan sufrea, bere ganatzen dut, ateratzen da, usai horrekin, hidroxido sulfibrikoa ateratzen da, eta emate digu, ustel usaina, ez? Arrautz ustel usaina. Zerbait gehiago? Nahi dezute zerbait galdetu? Ni honetek hemen hitz egin da hitz egin, hori jarritzen negatik, ez da, beste, gehiago esango dut. Orduan, errestasuna dugat hitz egiteko,
Agertu da gero baita ere beste zatitxo bat oso motz, baina oso edarki adierazita crack. Eta agertzen dira abiadura handiko trenan irudixak, agertzen dira arrobixan irudixak, eta agertzen dira hondakinak. Normalean fijatzen dira askotan hori abiadura handiko trena eta arrobixak ez da izan, baina guk geuk, izaki bezala, bakoitza, badaukagu ere bai zer esana edo zer egina, edo zer aldatu. Eta hor agertzen den, hor garbitzu zian, nik horko pertsona batzuk ezagutzen dut, nahiara, korkuera agertzen den hitz egiten hori ezagutzen dugu. Eta beraiek garbitu zituzten bezaide menditaletik biko basulo, gutxien ez nidak edanez biko basulo, bata galarra alboan dagoena, eta bestea txoko batan dagoen, bi garbitu zituzten, ez? Baina hemen ikusten dian irudi horiek ez dira udalaitzeko bakarrik. Euskal Herrian orokorrean ingurune karstiko guztietan esango nukenik gertatzen zen, hondakina botatzen ziren garai baten, eta jarraitzen dira botatzen. Hortaz, horrein behar da lan handixa, hezkuntza lan handixa, nik uste, gauza ezberdinak lotzen dira, ez jakintasuna alde batetik, nik badakit garai baten eitzen zen, botatzen zen, baina garai baten garbigunerik ez zauen. Gaur egun jarraitzen da, segurazki erosotasunagatik, bizi baldin bazerako baslo baten alboan, tentazioak igual eramaten zaitxu gara eta batez ere arbasoekin baldin badute. Hauze pasatzen da, gaur egun garbiguneak daude, eta gaur egun sortzen den hondakin mota, sortzen dian hondakin motak ez daukate zerrikusirik garai baten sortzen zianekin. Kobasuloetan, nik edan proiektu baten orain Tolosaldean lurpea garbi taldearekin, eta egin duen pasaden urtean Gipuzkoako Diputazioaren diru laguntzaz eta katalogo bat, han ikusten genitxune bai, daudela kobasulo pila bat hondakinez beteta, baina dia zabortegia, benerako zabortegiak negargarrixea da. Ni zerratik, ni hau ebartarra izan zen zerratik Tolosaldea, nik tesia han egin nuelako. Nik egin nuen hango akuifero ingurune karstiko baten, da Gipuzkoako akuifero haundixena, iturbururik haundixena, emari haundixena daukana, emarixea, zenbat ur ateratzen den zulotik, 600 da 50 litro segundoko. Oso haundixa, 25 kilometro karratuko azalera dauka, eta hor daude kobasulo horietako batzuk. Orduan, aurrek ez dakit ikusiko zenuten duela, aste batzuk obus bat topatu zen kobasulo baten garbitzen ari ziela larrole, gu ginen. Gure taldea, eta horre beste enpresa batekin aritxu izan gara, sima batzan, ezin da edozein sartu, horretan gabiltza ez. Baina hortaz aparte, ari gara baita ere divulgazio pila bat egiten. Eskoletan asaltzen inguruko jendieri asalpenak ematen, ze arrisku dauden, euren ura kutsatzen ari direla. Azken batean beti begiratzen dugu, kanpora ez eski industria ez. Eta zuek zer egiten duzute, guk zer egiten dugu. Hemen azkenean ematen ditun, botatzen ditun galderak ere oso bideratuta daude baita ere. Ikusten da nola juten gehan mendira, nola juten gehan parapentea, eskalatzera, bizikletarekin, raketekin, eta ikusten al nauzuen. Begiratzen nauzuenean ikusten al nauzuen. Hori da galdera, hori da egin beharko genduken galdera, bakoitza, nien nola juten naiz mendira. Zertara juten naiz, etekin ateratzera, edo nik zerbait ematen diot. Zein da nire papera, naturan nagoenean, ze parte naiz ni hor, zer egin dezaket. Eta hori da nik uste dut falta dana. Da hezkuntza neurri handi baten, eta norberan hausnarketa, bere buruakin kritiko izan, iruditzen zain. Ez dakit bardin pentsatzen dozuen, baina... Zizatzen dozuen. Hartu behar nasa. Jendi animatzen bitartean, eta benetan, aukera darra daukazue. Badago gai bat, lehen hori hitzin dugu, eta atzore beste lagun batzukin eta ateratzen zen, ez?
horrelako eremuetan azpiegiturak eta gauza hauek egiteanean iturburuen lehorketa, azerrez ateratzen dugun ura horrelako eremuetatik, eta horreko atenera adibide bezala jarri Zunerno inguruan eta hor azken aldean atera dituzten iturriak mendien, ez? Eta horren inguruko galdera bat badakat, zenbateraino uraren kudeaketan, horako eremuetan, iturburuetan, kontuan eduki behar da hemen hainbat baserritan, hainbat lekutan, oraindik ere iturburuetatik zuzenen ateratzen dela ura, nahiz eta lege bat atera berri zuen edo mailakoa uste dela orain iturburu guztietan kontadorea jarri berdia gutxienez, eta horrek badaki sortu duela alako saltza bat baserritaren artean eta mesfidantza eta gauza asko eragin ditu, behartuak daudelako oso baina mehatxupean, esan nahi dizunak eta jartzeko zerarekin gutxienez ura iturburutatik zuzenen ateratzen den ura neurtzera. Orduan, kontua kontu zenet, badaola hor, hori dena horren jabetza bat izateko borondatea gutxienez, ez da ekonomia sartuan, baina bintzat nahi da jakin nondik eta nora ateratzen ari garen ura. Horren inguruko galdera da nire, zenbatean jabetzen garen, zen menpekotasun daukagun olako eremuetan iturburu hauekiko eta urarekiko zera hontan, gestio hontan. Ni horrekin mano pixka uste ez daukagula benetan ura ez dugu ezagutzen, gure iturrita datorren uraren bidea, ez da konstiente ur horrek gero zer egin daukan, eta esan duzun bezala, gero eta gehiago zizkigu esaten, klimaldaketakin eta honekin da bestearekin, urredangarrian mugatua da. Iturburuak, zei da pasatzen da? Iturburuak, jo, galdera hona. Bueno, azteko, esan dut, hemen komentatzen da, esaten da daudela lau iturburu, bostate, mehatzerreka eta beneraz berdina, bostate, bostiturrieta izango litzateke berdina, gero kobate eta gero udalait ditzen diote, horrek beste izan bat ere bat zeuken, bueno. 2010an, abiadura handiko trenaren eraginez, bostiturrieta edo bostate lehortu nintzen. Eta hortikan, hainbat baserrik hartzen zuten ura, eta, bueno, emari litro bat, eta, minimoa, udan eukitzen zuen litro bat segundoko, gutxi gora bera, eta ur goretan, euria egiterakoan da, 100 litro segundora heltzen zen, da, bueno, eko potentia zen da, lehortu nintzen. Eta hori da, gazte honetan, ikusi dut artikulo bat, pasadan urtetakoa, pasadan 2008ko martxokoa, esaten Eusko Jaurlaritzatik ari direla konponbidea bilatzen, 14 urte beranduago, aber nola berreskuratzen dituzten maila piezometrikoak. Maila piezometrikoak deitzen da maila freatikoa ero, hortik bera dena ura da, hortik bera dena saturatuta dago, eta hori, zer gertatzen da, egiten desunean tunel bat, azkenean ura, normalean, horruz baldin badi joa, zulo luze bat egiten baldin badi duzu ura, hortik urtengo da, horko beste maila horrek jaitsi dira, maila freatikoa jaitsi da, eta hori berreskuratzea. Akuifero bat izorratzen desunean ja, komplikau, nik uste hori ez da inoiz berreskuratuko. Eta ari ziela pentsatzen nola konpentsatu, hori gabe geratu zen, 13 urte, 14 urte pasatu dira. Eta hori, eta beste 29 horietan lehortu zena, antzera ibiliko dira. Orduan, nik beti esatea gauza bera, herriak kokatuta dauden lekuak ez da kasualitatea. Herriak kokatzen dira ura dagoen lekuetan. Eta Euskal Herrian iturburu pila bat daude, batzuk handiagoak, beste batzuk txikiagoak, eta denak daude, euriaren menpe, euririk egiten ez badu, hemendik urte batzuetara, lehortuko dira. Orduan, gero, zin zen... Bai, kudeaketa, hori beste bat, bai. Oindala gutxi emanun hitzaldi bat errezilen, eta ari zian urten zen gai hori, batzuk esaten zuten kontadoreena eta hori, ez nik beti esatea gauza bera, nik. Begira, daude, ez da gizien bat, Euskal Herrian ez da gizien bat, baina Espainian daude milaka putzu ilegalak ezagunak dira. Ciudad Realen adibidez, La Mantxan eta inguru horretan, hor daude Las Tablas de Daimiel, lehortu ziala, arrazoi bateagatik. Eta Las Tablas de Daimiel berez hor ikusten den ura maila freatikoa
Osa, zuk ondartzan bezala, ondartzan zulo bat egiten baldin badezu, ura ateratzen da. Eta hemen zulo bat egiten badezu eta maila berdinean ura ateratzen da. Hori, arearen azpitik dana maila bat da. Eta ur maila horren azpitik dana saturatuta dana ura da, ez? Las tablas de Emil gauza bera gertatzen da. Handa, akuifero bat, maila freatikoa dago, eta horren beste putzu ilegal daude, atera, egon dia urte pila bat, ez da izen bat hamarkadetan ura, eta junda maila freatikoa jaisten, 35 metro inguru jeitsi da, pasada, maila freatikoa. Los ojos del Guadiana, dala iturburu handi bat, el nacimiento del río Guadiana, horiek lehortu intzian, ere bai, maila freatikoaren jeitsieraren eraginez. Eta jarraitzen dute, ateratzen, eta inok ez du ezer egiten. Suposatzen da, akuifero batetik, hor daude bi erreferentzi. Bi hitz, bata da baliabideak, rekursos baliabideak, eta beste bat erreserbak. Baliabideak dira, akuifero batetik ustiatu daitezkeen urak, ez? Hoi edia, zuk ateratzen duzu, baina urtean zehar egiten duen euriarekin berreskuratu egiten dira, bale? Orduan, ateratzen duzu, berreskuratzen dena, bez? Ziurtatzen zera, ezin duzu atera nahi duzuna, nahi baldin baduzu akuiferoa sano mantendu, ez? Kasu horretan, hor dago, akuifero 23, hala ditzen da, adibidea ateratzen akuiferoaren leku batzuetan, eguneko 300 baino gehiago. Osea, hori ez da berreskuratuko, inoiz. Ose pasatzen da, hor dituztera permisoak, Frankon garaikoak eta bar, eta hor, gobernuak ez du izan egiten. Hone permisoak, zer gertatuko da, momentu baten ez dute zerraterako. Hasiko da, area ateratzen. Lehortu ingo da, baina hori badakite. Egiten duzten zerbait? Ez. Euskal Herrian horren zerrari dira egiten, uraren agentziak, ari da, pasadan ja urte batzuk dira, hasi dira, zehaitzi berrek esaten zuena. Ari dira jendeari bialtzen, eskutitza bialtzen, kontadorea jartzeko. Baina kontadorea jartzeko, zuk bizitza guztian eta zure familiak eta zure arbasoek guztiatu edo erabili duten iturri bat naturalki ateratzen dena. Naturalki ateratzen dena, ez duzu xurrupatzen, ez? Naturalki ateratzen dena, zuk iturburu horren zati bat aprobetxatzen duzu, eta bestea errekara dihoa. Ari dira esaten hori kontadorea jartzeko, eta nik nire iritzia, ni ez nago bat ere ados horrekin. Daude, segurazki administrazioko jendea ez da nirekin bat ere ados egongo, baina nire iritzia da, badaudela Euskal Herrian askoz ere ur galera handiagoak, industria berak zenbat kontsumitzen duen eta nola kontsumitzen duen, eta gero bidean tutuetan galtzen den ur kantitatea, ere bai. Hori, uste nik, dala askoz ere serioagoa, kantitatean, ur kantitatean. Nahi baldin badegu, kontadorea jartzearen arrazoia, baldin bada, zenbat ur erabiltzen den kontrolatzea edo jakitzea, ondo dago, baina askoz ur gehiago galtzen da eta erabiltzen da beste modu eta esparru batzuetan iruditzen zen. Niri kontadoreena iruditzen zait, arriskua dago, kontadorea jarri eskusa horrekin gero kobratzen hasteko. Eta nik hori ikusten dut. Ez dan egongo atzetikan gero kobratu nahi hori, ez? Hori iruditzen, ala izango balitz, iruditzen zait, jugarreta bat, ez daukana esankarik, ez bururik eta esankarik, ze gainera, administrazioak ez du tuturiz jarri, ez du zerbitzurik ematen, ez du gainera kontadorea jartzen duzu, eta zu gainera eman behar diezu balioa. Ez dute, ezer ematen diru horren truk edo kontadore hori jartzearen truk, ez? Nik ez diot ez bururik esankarik ikusten. Gero, garrantzitsua hasieran esan duzuna, ze gutxi ezagutzen dugun, ze garrantzi gutxi ematen diogun urari, ze gutxi ezagutzen dugun, ez? Ja, ematen dugu, ziurtatuta daukagula, baina hemen zabanetan gaudenotatik, zenbatek dakizue zuen ura nondik datorren, eraten dozuen ura, etxian daukazuen ura nondik datorren. Nuarretik. Nondik? Nuarretik. Nuarretik. Danok? Zarautzen? Zumaian. Zumaian, bale, Zumaian. Zarautzen bai, Nuarretik.
Baina kontua da, igual herri bakoitzak lehen bazitun ura jasotzeko azpiegiturak eta nugarbetik etorri dianean India desegin horiek. Hori da peligroso. Ados, guztiz ados. Horrekoan errezilen horretaz egon ginen hitz egiten. Gipuzkoan, herri gutxi dira beraien ura kudeatzen dutenak. Errezil horietako bat. Eta zalantza hori izan, haber Gipuzkoako guretak sartu edo, eta nik naiz horren kontrakoa naiz. Nik uste dut herri bakoitzak bere ura kudeatu beharko lukela. Ni badakit zailtasuna dauzela, badakit marroi badala, zure herriko ura da. Herria hor dago ura zegoelako, ematen badiozu kanpoko bati, azkenean kaptazio horiek aldu egiten dira. Eta hori arriskua da, gero arazoa baldin badatoz, edo enpresak kiebrara baldin badoa, edo zer egiten dezu. Zubaian, zegoen olako hitzarmen bat, nahiz eta Getaiko terrenua izan, guroraldea zijoan arroietan, ura biltzeko eskumena. Leku guzti horietan emaztia sartu dituzte eta haietako biltegi bat desegin dute. Inongo baimenik gabe eta inongo zerak. Adibidez ez. Horre, adibidez, lehen esan deten akuifero hori Tolosakoa, Salubitako iturburua handia, hori ez da ustiatzen. Horrek ematen ditu 650 litro segundo bataz beste, eta ez da ustiatzen da. Hori, nire garaian ninduen ikerketa horretan, demostratu nuen, kalitate honekoa zela, hainbat gauza pila bat, ez? Baina garai hartan egon zian beste itez batzuk edo auskalo, ez? Eta erabaki zuten egitea, Ibiurreko urtegia. Ibiurreko urtegiak garai hartan ematen zituen 100 litro segundo. Eta egin zuten urtegia. Jakinda, denbora kontu izango zala, behar izango zutela ura. Azkenean, Tolosa junda azten, Tolosaldean, herriak eta herria azten eta bat. Eta duela pare bat urte, diputaziotik nire kontaktatu zuten egiteko, txostenen batero, arazoekin dabiltzala Tolosaldean, ez dakitela, batez ere momentu konkretu batzutan, igual udan, ez dakit, estiajean urbitxio daukatenean iturburuek eta bat, eta evaporatzen, urtegietan gertatzen da, ura desente evaporatzen dela baita ere. Konsumitzen dezu gehiago baita ere udan, normalean arazoak izatea dituztera eta ez dakitela nondik ura atera eta egin txosten bat, Salubitakoa eta bat. Eta gainera aldaketa klimatikoarekin eta izango ditugu arazoak ez dira, jungo dira handiagotzen. Eta ura beharrezkoa dugu bizitzeko. Planeta honetan bizitza dago ura esker. Galdera badakat. Hemen momentu batean aipatu dute dokumentarian, orokorrian lanien gertatzen gauza bada. Aigea basogintzan, kanpoko zuaitzak azkarra goazten dian, hor badaude ikerketak edo badaude olako numeruak edo, zer eragin duten urazpiko horietan edo? Galdera ona. Lurrazpiko uretan ez detuzte, ni orain unibertsitatean nago ikerkuntza proiektu batean eta horretaz dijoa. Ez dugu hitz egin, lehenago. Horretaz dijoa eta bai ikusten da, gu ditugu Bizkaian ari gara, holako arro txiki batzuetan, gainazaleko ura aztertzen da, ura kaptatuta, hartunea dira, ura kaptatuta dago erateko, bakion da, musikan eta hortikan. Orduan, ikusten da, arro ezberdinak, arro bakoitzak batzuk ezaugarri antzerakoak dituzte, batzutan eukaliptoa dago, beste batzutan bertako landaretza, beste batzutan pinua, beste batzutan kasuistika ezberdina dituzte, eta ditugu erreka guztietan jarrikia sonda batzuk edo aparato batzuk neurtzen hainbat parametro, uhertasuna, temperatura, konduktibitate elektrikoa eta bar, Orduan, bai ikusten da, euria egiten duenean, ez dute berdin erantzuten. Uhertasuna ez da igotzen guztietan berdin. Batzutan, uhertasuna da azkenean buztina, urak barnean daraman buztina, Orduan, errekak buztina daukan disponible, euria egiten duenean, leku batzutan uhertasunak egiten du, gora,
eta beste batzutan ez da ia igartzen. Horrek zerbait esaten du. Horrek adierazten du arro hori orgoian, claro, pustin gehiago baldin badago erreka zuloan, horrek esan nahi du, menditi dator. Orduan, segun mendian ze kudeak eta egiten da, adibidez, entresakak egiten baldin badira. Entresakak egiten baldin badira pinuak eta ateratzeko, azkenean, inguruan, arroan bertan, bustin edo lur gehiago gelditzen da solte. Orduan, euria egiten duenean, ur hori zuzenean errekara juten da. Eta huertasuna igotzen da pila bat, ez? Hau, tontakeri bat eman dezake, ez? Baina, ze pasatzen da, hartuneak dira, eta ur hori erabiltzen da erateko. Orduan, ur hori heltzen denean hartunera bustin askorekin, edo materia organiko askorekin eta bar, tratamentua eman behar zaiona handiagoa da potable egiteko. Eta garestiago izateaz gain, kimiko gehiago sartu behar dizkiete, ez? Ulertzen da? Bai. Nik aldera bat akuiferoak aipatu dituzunez, Zarautz herri osoa dago akuifero baten gainean, 400.000 metro kubiko edo ur geza daukagu azpian. Horri buruz baduzu, hori ur hori ere nivel freatikoekin dago, itxasotik sartzen da marea goien goratzen danean, 50 metro sartzen da barruak, gero irtetzen da, marea beran daunean. Horri buruz baduzu iritzi bat edo lan bat, egina edo zer? Bueno, hori da, berez, hemen elkartzen dira bi gauza, bata da, dunak eta inguru hori, berez, hau da, marisma antzeko batzuk izango lirateke, Donostita bezala, Donosti gaur egun ikusten dugutana etxez bedeta, ez? Baina duela 200 urte oso bestelakoa zen. Eta marismak heltzen ziren, eta gaur egun ere, ez da tapatuta egon, martuten eraino, edo pixka gorago. Hemen, akuifero bada, gainazaleko akuifero bada, baina ez da akuifero bat, ura edateko modukoa. Esan dut, akuifero mota ezberdina daude. Akuifero, hau da alubiala, deitzen dena. Berez, ez da harria azpian dagoena, area baizik, eta kostaldean dauden hondartzetan eta horrela, kostalde inguruan, itxasoak barruruntz egiten du kuina bat sartzen da. Guk, segura eski entzun dezute, Espainiako Mediterraneoan eta putzuetatik ateratzen ari diren ura gazitzen ari dela. Se están salinizando los acuíferos y tal. Eta hori da, han daukate ateratzen dute ura, ateratzen ari dira ur geza, baina ur geza horren beste ateratzen ari dira eta horren beste putzu daude, ari diala itxasoak daukan sarrera, azpitik beti dauka, ari dira gehiago sartzen barru da. Orduan, azkenean beti da, dentsitatearen eraginez, gu baldin badaukagu jarrioko da zuen. Hau, kostaldea bada, hemen dago akuiferoa, eta itxasoa hemen dago, eta itxasoak dauka kuina bat beti, Orduan, zu putzua egiten baldin badezu onaino, hasten zera ateratzen ur geza. Baina asko ateratzen baldin badezu, azkenean ateratzen da ur gazia ere bai. Horregatik gazitu egiten dira. Kasu honetan, hau da, Zarautzen kasuan da akuifero bat, ur nahiko gainazalekoa, alubiala, oso normala, Gernikan egon daitekena bezalakoa ere bai, ez? Baina ez da erabiltzen, akuifero horiek ez dira erabiltzen direnak ur hornikuntzarako. Esate baterako, Gernikan dao. Baina beharra izango dugu? Ez dut, beharra izatekotan hori kontsumitzea, ur hori kontsumitzea da itxasokoa kontsumitzea bezala, tesalatu ingarko litzateke. Ez, geza da, Zarauzkoa. Da salobre, garai baten Zarautzko dutxetan erabiltzen zen ura, horkoa zen, eta salobre zen, zeukan konduktibitate, oine bai, berez, lehen esan dute bai, konduktibitatea. Urak dauka gaitasuna eroalea da, elektrizidadearen eroalea da.
beti ere gatzak edo sustantzi kimikoak disolbatuta baldin baditu. Ur naturalak beti dauka konduktitate elektriko hori. Esan edo, zelan da, ur mineralak ez ditu nura, ur destilatuak ez dauka gaitasuna konduktibitate, ez da konduktorea, ez da eroalea. Orduan, zenbat eta gatz gehiago eduki disolbatuta, eroaleagoa da. Normalean Euskal Herrian, eraten ditugun urak, eroaletasuna dago 150 eta 500 asko botata mikrosiemens zentimetro tarte horretan. Zarutzko akuiferoan 1500 inguru dauka. Horrek esan nahi du, gatz normala baino gehiago daukala. Horren, ikusi beharko litzateke, akuifero horren azpian beste akuiferoren bat dagoen, eta hori izango litzateke erabili beharko litzatekeena. Gernikan adibidez, Gernikan akuifero bat erabiltzen dute, ur hornikuntzarako, bere arazoak dituz, kutsadura agertzen ari da, eta baina goian dago akuifero bat, errekanera alubiala, baina hori ez dute erabiltzen, hori oso kutsatuta dago. Erabiltzen dute, handikan 120-150 metrora dagoen beste akuifero bat, kareharri jurasikoetan. Oker espanago Sarosko kasua ere hori da, eta gazitzen ari da. Gehi erabiltzen dalako golfan da inguru hortan gehiago hori, eta teorian eurtzen nahi dira, baina ez dakit. Ni beste meloi bat iriki nahi dut, gero martxari denbora emango dugu beste galdera bat iteko. Zuri entzundakoa eta ikaragarrik eskatu ninuna ez nolako imaginatzen alako eragina daukana. Purinak. Hor, zuri ikusi nizkizun kobasulotako, paretetako irudi horiek, zein da egiten ari garen aberiaren dimentsioa hor, purin hauen banaketarekin han eta hemen zelai guztietan. Kontrolia gabe. Lehen esan dut, akuifero mota ezberdin asko daude. Akuifero karstikoek daukaten berezitasun behar bada garrantzitsuena edo da zaurgarritasuna. Lehen esan dute, dokumentalean. Azkenean da, kurruier gazta bat bezala, oso karstifikazio gradua ere ez da beti berdina. Baina, suposatzen hau honek ditxula kobasulo pila bat eta Euskal Herrian daudenak oso antzekoa dira, kriston kobasulo pila daude eta oso zabalak eta hor gertatzen dena da, ura sartzen dela oso askar. Zati batzuetan, konduktuetatik, kobasuloetatik eta leizeetatik sartzen da ur hori berehala sartzen da. Orduan, gainazalean purina botatzen baldin baditugu, purina kakak, animalien txixa eta kakak eta gainera urarekin nahastuta oso likido berehala sartzen dira eta hartzen dira akuiferoaren bekalderaino horrela. Momentuan. Eta hori garbitzea oso zaila da. Heltzen direnean zonalde saturatura da. Gut ditugu argazki batzuk eta Nafarroako kobasulo baten ateratakoak, pentsa, normalean botatzen dituztenean ezin da arnastu, metano pila soltatzen da, ez? Kobasuloan zaudela, hori da oso arriskutsua da. Baina paretak, kobasuloen paretak, izan beharko liratekenak txuri-txuriak eta garbi-garbiak eta purinak, kortinak, ure izango baliz bezala, baina purinak marroia, dena erortzen, dena geizten. Zer pasatzen da? Udan, normalean lehortu egiten dira, normalean geratzen dira paretetan lehortuta, pegatuta bezala. Eta euririk egiten espadu ere, botatzen dira gainean, eta geratzen dira zirrikituetan eta geldi. Baina, euria egiten duenean, bultzatu egiten ditu berutz. Eta, azkenean akuiferoetan, ez da berdina, ura kutsatzen denean, errekak, pentsatu, gure errekak nola dauden, ez? Ni jaio nintzenean, Deba ibaia, bajatzen zen berdea, gorria, urdina, hori ezagutu dugu ez? Gaur egun, itxuraz hobeto daude. Baina, itxuraz hobeto daude, transparenteak ikusten dialako, gardenak ikusten dialako, baina oraindik ez daude osasuntsu. Eta beraien azpian dauden sedimentuek gordetzen dituzte, metal astu pila bat, era guztietako elementu kimikoak, ez? Ez diana bat ere osasungarriak, ez? Orduan pentsa, hori gainazalean dago, pentsa lurrazpian dagoena, imposible.
Nik uste, teknikoki ez litzatekela posible izango, berreskuratzea, eta denboraz ere, imposible, eta ekonomikoki, momentuz, imposible. Nik ezagutzen ditut, ni egon nintzen Alemanian urte pila bat, eta proiektu baten lanean, eta zan akufero alubial bat, Rin ibaiaren ondoan, eta zan Mercedes enpresa, zan herria hundi bat bezala, zituzten pabelloi pila bat, eta garai hartan, gaur egunera, baina garai hartan zituzten tanke disolventeak eta gasolinak eta gorretzeko tanke subterraneoak eta zituzten eskapeak, garai baten mantenimendua eta izan oin izaten den bezalakoa, eta akufero guztia zen kutsatuta. Orduan, ari zian, zeramatzen ez da izen urte, ura ateratzen, garbitzen gainean, eta gero berriro sartzen. Ziklo itxi batean, hainbat lekutan hori egiten, eta gure lana zen, tutuak, tutu baino gehiago sartuta zeuden, 10-15 metro desberdinetan, eta etxen genduna zen, muestrak hartu, ikusteko hilabete kutsadura nola zijoan bajatzen. Eta bai igartzen zen, geizten zijoan, baina oso poliki. Oso poliki. Eta hori zen, gainazaleko akuifero bat, akuifero batzuk dauzkate, 500 metroko sakonera, 600, 700, hobe, aldez aurretikan, ondo jokatu, zentzuz jokatu, errespetuz. Baina, kasu batzutan, ez da hola egiten, abiadura handiko trenaren kasuan bezala, eta beste infrastruktura, espeditura handiak bezala, eta daukagu, ez dakit nola esan, baina ez dakago errespeturik, ez jakinda, zer dagoen, zentzu dian arriskuak, badakigu ingenieritzak baditula erraminta batzuk, arrisku batzuk saiesten saiatzeko, baina badakigu errealitatea azkenean beste bat izaten da askotan, ez? Eta hala ere, hortxe. Eta ari gera, turburu pila bagaltzen, eta... Baina da, lehen igualetzekite ba. Hori da, gaur jakin da, jarraitzen dugu berdi. Inok, kaldera gehiago. Ez da kasua kalderarik benetan? Uste danak utzitu la plantxauta. Hainbeste arazokin. Ez da galderaik? Zaborren atare, gaur egunean handikan, beste botatzea, kobasun eta, eski hori arretzen, eski leheno, oitura zan, etxean onduan zenon, zulua dragatasun, itxasoak ere bai, eta itxasoan segite ere bai. Eta gaur egunean handikan ere, garbiketak egin da, handikan pega junda berriro, eta gaina guaingo zaborra asko ze txarragoa dela. Bai, bera. Izarretzen nahi bidez, izan 80. hamarkadan garbiketa bat, eta ni handikan pasatu nintzen, nixian behin jutzen eiz izarretzera, baina horreko 2 aste izango dira, nintzen, gogoratu nintzen, pasatzen da nixia, berriro. Ez horren beste, baina badaude, poltsak eta elektrodomestikoren bat, eta topatzen ari garena, Tolosan ibiltzen gara pila bat, nigoen askotan nago handikan eta juten gara bueltatxo bat, aber, dako basula hau zelan dagoen, ikusten dugu eta ikusten dugu, pum, berrixa, ostra, aurreko astean ez zagoen hau. Eta ikusten duguna dira, kotxen motorrak, baina osorik, bateriak, ganaduari antibiotikoa sartzeko erabiltzen dian jeringak, pilak, ondartzako aurkiak edo tumbonak, koltsoiak, gurpilak, kamioi gurpila hundioitako, traktoren gurpila hundioitakoak, ehundaka. Gero plastikozko poltsak ez daigula zer daukaten barruan, euskalo. Bidoiak batzuk likidoarekin, beste batzuk ja likidoa edukiko zuten bere garen, ja galduta, erroelduta eta guztiz galduta. Uralita ere bai pila bat. Hor, gero badaude beste arrazoi batzuk edo
ulertzen ditugunak guk, ez? Adibidez, uralitaren kudeak eta gaur egun, hor normatiba zorrotz bat dago. Eta horrek eskatzen du, jun behar dela enpresa bat, espezializatua, eta azkenean garestia ateratzen da. Eta edo zeinek ez dauka, etxeko teilatua edo etxeko tubo sarra edo jardinera, ez? Jardinera batzuk bat daude bai uralitaskoak. Ez dauka diru hori, eta zer egiten du, ba? Edo kuneta mota, edo kurba baten errepidean, edo kobasuloan. Horretan gabiltza baita, divulgazioaz gain eta ari gara udaletxekin hitz egiten, mankomunitateekin, diputazioarekin, departamentukin eta saiatzen bai beraiei erakusten edo ikus dezaten beraiek ere zerbait egin beharko luketela, erraztasunak eman edo, ez? Normatibo igual ez da izan beharrein zorrotza, arazoa zein da uralita manipulatzen dozunean. Arazoa zen, manipulatzen zen duenean mosterakoan, eta horrela, baina hori da, soltatzea, baina, zu jardinera bat baldin baukazu, bizitza guztian, zure alboan egon dena pasatu zera 1000 aldiz handik, ez da, nik ez dut uste arazo izango denik plastiko batean bildu, eta garbigunera eramatea. Dena, normatibak neurtzen dutena, baremo berdinarekin, eta ez da berdina. Ez basoaz mostera edo, ez? Nik ulertzen dut, hori, teilatu batetik kendu behar bat imadezu, hor jende espezializatuta joan beharko da, ez? Baina beste kasu batzuetan ez dakit. Horretan gabiz. Txugunak gaude, eta geologian, oain beste erabat antropozeno edo jarri berdezuela, kobasulotan dele jarri berko zue estalatita, estalamita eta estalapixa. Claro, ze pasatzen da, hor arrisku da lurrazpiko urarentzako, inguruko ekosistementzako baita ere, kobasuloetan, hor dokumentalean esaten da bezala, animalia eta izaki bizu pila bat daude, asko ikertu gabe, troglobioak eta troloxenoak eta troglobionteak eta hor daude guztitakoak, eta gero, ondare arkeologikoa ere bai. Guk topatu ditugu eta badaki ezagutzen ditugu hainbat kobasulo, daudenak arrasto arkeologikoak eta edo zeak, nahastuta ondakinarekin. Eta daukagu hitzarmen bat eginda Arantzadirekin, kobasulo bat garbitzea joten garenean, beraietako norbait gurekin egoteko, esateko txiteli. Ikusteko, ez ateratzeko dena nahen moduen, ez? Bai. Eurik entendu nian, aian atmosferan non, lluvia azida ditzezako da, horrek badu, zera gina badu neurtzia. Ego, segurazki bai, nik ez dut inoiz neurtu, baina segurazki bai. Eta kobasulo batzuetan, bai ikusten ari da, aipatzen zuten estalaktitak eta estalagmitak, ez? Normalean, guk ezagutzen duguna da, urak bere aziotasunari esker, aziotasuna lehen esan du atmosferatik hartzen duela, orain bai, garai baten bakarrekan lurtzorutik, atmosfera garbia zegoenean, euria egiten zuenean, karbon hori hartzen zuen lurtzorutik, humusa dagoen lekuetatik eta, hor sortzen zen azido karbonikoa. Gaur egun, euritik ere bai, nahiko azidoa dagoelako, atmosfera kutsatuta dagoelako, ez? Gabe egiten izatea, pinuan polena. Bai. Gero, batutan izatene, zaharatik datoren kalima. Bai. Ezaki, nahi beste, eta gero, guztia zorrutu gina, metalde astunak, Bai. Hor, segurazki egongo dian neurketak, guk ez ditugu egin, baina egongo dian neurketak. Baina bai ikusten dugu, kobasulo batzuetan gure taldeko pertsona batzuk ari dira ikertzen Pozalagoako kobasuloa, eta bai ikusten dira, eta ez bakarreko beste kobasulo batzuetan ere bai, estalaktitak, normalean ura sartzen da, eta kobasuloan sartzen da, eta gero, egiten du erreakzioa, disoluzioaren erreakzioa inbertitu egiten da, hori normala da, eta karbonato kaltzikoa dekantzatzen hasten da, eta horregatik hasten da hunditzen estalakmita, pik, eta gero ur hori juten da lurrera, eta estalakmita beti gora hasten da, ez? Baina ikusten da leku batzuetan, estalakmita hori hasi beharrean, gorutz hasi beharrean, ari dela hasi diala disolbatzen. Horran ikusten da, hola izan beharrean, estalakmita dauka zuloa goian. Orduan, ari dira aztertzen hori. Hainbat kobasulotan, Espainian, eta segurazki
beste leku batzuetan ere, bai. Eta gainera, ez kobasulo osoan. Osa, kobasuloaren zati batzuetan berdin, ondo normal jarraitzen du, modu naturalean, eta beste leku batzuetan ari da disolbatzen. Horrek esan nahi du, zerbait gertatzen da urarekin, hori jakitzeko eta konklusioak ateatzeko eta ondorioak eta ateatzeko, urteak denbora dixente behar da ikusteko euria egin behar du, lagin asko hartu eta ikusi. Besterik, zalantzarik, alderarik, komentariorik, karpenik. Listo, dana argi daukagu. Zer den ere mukastikoak eta zeidan pasatzen. Agizue, garai baten sarautzen eraten zanura neurri baten gutxienez Hernio ingurutik zetorrela. Iturburu batetik, hango iturburu batetik. Ja ez, orain urtegitik. Eta askoz ere babestuago dago lurrazpiko ura, gainazalekoa baino. Batez ere atmosferako eragin horietatik askoz ere salbuago dago lurrazpikoa. Purinekin zigintza ez den bitartian, ez? Amoniako eratetik gero eta gertu dago, baina lurrazpiko urek, akuifero porotxuetan, adibidez, Jaizkibel ezagutzen baduzu, Jaizkibel akuifero bada baita ere, eta Jaizkibelen are-argia da dagoena. Eta hor, zerbait purina botatko balira, hor ez dut inoiz ikusi baino, botatzen dituztenean. Botatzen dituztenean, hor ez ditut ikusi, inoiz, baina botatzen direla suposatuz, akuifero horrek gaitasuna handia duka iragazteko, bale? Ze poroak oso txikia dira, ura oso poliki pasatzen da, kostatzen zaio pasatzea eta bidean gelditzen da, gutxienez zatitxo bat bidean geldituko litzateke. Akuifero karstikoetan hori zailagoa da, barrume handietatik mugitzen dalako ura. Zati bat pitzadura txikietatik, baina parte bat barrume handietatik, hor ez dago iragazterik. Hori hoga izaki, ulertu berko litzake, akuifero karstikoak ur kalidade okerragokoa edo zikinagoa izango zakeela akuifero siliziekoak baino. Zergatik anaiek iragazteko kapazitateak eta kastak ez. Gauza da. Hala ulertu izu da. Bai. Oroar bai, baina karo, ingurune karstikoetan, ur fluxua, ura, ez da leku berdinetatik pasatzen. Dago, el flujo rapido ditzen dena, fluxua azkarra, euria egiten duenean, simetatik eta burru bazten da, eta horretik, derrepente emaia igotzen da, baina badago beste ur fluxuaren zati bat, juten dena sakonera handiagoetara, eta pitzadura txikietatik ibiltzen dena, eta horre pasatu ditzake urteak urten arte. Eta hor, bai, eman daiteke iragazketa bat, ez? Nire sinistu, purinak, ez dut ezaten purinak defentzak zale ez deskarriko. Baina purinak zelaitan botatzeian honi dakidala. Eta hor dut zelaiak infiltrazio lana ingo eta urrorek akuferoa jongoa eta bide luzia ingo eta pentsatzen nahi pentsatu. Ez da automatiko izango. Ez bai, baina depende. Ingurune kastikoetan ikusi duzue nola ikusten duzue, La Piazza izena esan du lehen. La Piazza, ingurune kastikoetan lurtzoruaren potentzia ero lodiera oso txikia da. Oso apurtuta dago, harriak daude, hola, lurtzoru zati txikia daude. Baina txixatu ditea zelaiak, nik hor bat zein txixatzean, eta ikusitea argazkilean, larreak daudenak berde. Eta horiek ez dauden lapiaziak ankoian dauden mendian. Eta ura ez da txixatzen. Iruditzen zer nahi? Datua daude, beira. Bidania, ezagutzen duzue bidania? Albizturrio, Tolosa, bidania hori aran itxi bat da, ero itxua ditzen dena, polge bat, karstikoa dena, laua ikusten da, baina goitikan arrazio bat ateatzen baldin badezutana zuloak dira, Hor dago, 30 metro, baina lodiera handiagoko are eta bustinez osatutako olako ibai errekatxoak utzitako, urtetan utzitako depositoak, sedimentoak, kastaren gainean,
Eta erreka bat, aranitxuak eta lastur bezala, ez? Errekatxoa ez dijoa itxasora, ez da itxasoratzen gainazaletik, desagertu egiten da. Karsta dagoelako azpien. Urre dakauna aizarna da. Aizarna, hori da, aizarna beste bat. Hori ura desagertu egiten da. Bueno, zuk ureztatzen desunean hori dena, errekara doa. Eta errekatik, zuzenean, akuiferoara. Hori da gertatzen dena. Osa, gainazaletik sartzen ez, eta datuak ditugu. Izarra ez da errekik. Dana da, infiltrazioa. Bai, nik ez dakiz zer lodiera daukan lurtzoruak. Lurtzorua ere, depende, oso guztintxua baldin bada, ez dio pasatzen utziko, baina aretsua baldin bada, bai pasatuko dio. Bai utziko dio pasatzen. Hori ikusi behar da. Baina kasu horretan, bidanean egin dutesea, eta hor, sartzen da, eta bi ordutan, iturburuan dago, Orduan iturburu txarra izango hori izatzen. Bai, da momentu batzutan, gero ez da ateratzen denbora guztian purinak, denbora guztian, momentu konkretu batzutan ateratzen da. Momentu konkretu batzutan. Gero udan, ja ateratzen den ura da, dana poliki juten dena, ja, garbiago ateratzen da. Baina, karo, akuifero ingurune kastikoetan hori arazo bada. Ze gainera, kontuan izan, baserri askok hartzen dutela ura ingurune karstikoetako iturrietatik. Eta ezagutzen ditugu, baino gehiago ezin dutena ura eran, beraiek izorratu dutelako. Orduan, hori arriskutsua da. Beste leku batzuetan, baina ingurune karstikoetan arazo handia da. Besterik. Listo, emateu lota gehiago itzin, arazo lota gehiago ekartzen ditu, eta lori berko da, lasaian zea, eta goxo, eskerrik asko, tortzeagatik, eskerrik asko ima, zanpen egudenak emateatik, eta... Juantxo, jaiki bendik etortezala.